Europako Batasunak importazioak erabateteteko adostasunik lortzen ez duela ikusita, embargo partzial bat ezarriko du, debekatu egingo du Errusiatik itsasontziz petrolioa ekartzea, baina ez du etengo, Druzba petrolio bideetatik iristen dena, ez ohiko goi-bilera hasi zuten atzo arratsaldean Europar Batasuneko agintariek gai bakarrekin Ukrainako gerra bera. Erabaki beharrekoen artean zegoen Errusiaren aurkako 6. zigor sorta. Hainbat astez izan da proposamena mahai gainean, baina oztopo nagusi bat aurkitu du hasiera-hasieratik. Viktor Orban Hungariako lehen ministroak ezezkoa eman diola. Errusiako petrolioaren beharra duela argudiatuta kontsumitzen duen urrebeltzaren 100 petrolio bidearen bitartez iristen zaio, eta beste aukerak bermatu arte eutsi dio ezezkoari. Gauzak horrela azkenean akordioak dioenez, itsaso bidezkoaren importazioa 2023 hasieran etengo lukete, eta lehorrekoa berriz aurrerago bermatzerik dutenean, Hungaria, Eslovakia eta Txekiar Errepublika badutela beste aukera bat eskura. Arratsalde on guztioi, enbargoi buruzko erabakiak hau batez hartu behar direnez, Hungariaren betoa saiesteko bide baten bila aritu dira azken asteetan Europar Batasuneko negoziatzaileak. Horretarako aurkituten bidea izan da, bereiztea itsasoz eta lehorrez iristen den Errusiako petrolioaren artean. Eta beste kontu bati helduta, Ukrainan gorpuzten dabilen gerraren testuinguruan, beste kontu bat hain zuzen ere, iragan astean aipatu legez, beste 3 astez luzatu dio Poloniako epaitegi batek espetxaldia Pablo González kazetariari, behin-behineko espetxalean egon da, otsailetik eta berdin egongo da beste 3 hilabetez, abuztua amaitu arte printzipioz, guztira 6 hilabete emango ditu familiarekin harremanetan jarri ezinik, eta bere ingurukoek gutxieneko eskubideen errespetua galdegin dute Oihana Goirienarekin, haren bikotekidarekin bat egin dugu gaur eguerdian, astebeteko epea baitute helegite aurkezteko eta modu honetan iritzi dio gaiari. Izarda azkanengo egune alegazioak aurkeztutekue, eta gero aste 2 gitxi gora bera dekoze bertako epaitegizek erantzun bat emoteko. Kigu ondo dauela, ondala aste 2 gitxi gora bera konsulek intzon 3. bizitie, eta haren bitxartez badakigu ondo dauela. Animoz bebai, osasunez bebai, bera kirola itzen deu bertan barrun, denpori emoten deu idazten da irakurtzen, eta egoera horretan, beran egoerio ona da. Gero badeko bertan abogadu polako bat, poloniar bat, eta beran bitxartez notizi eguneratu hauek edo heltzen jaskuz. Eta ganera, haue albiste barri-barriz da, gaur jaso dute beran lehenko eskutitze. Gainera, kazetari frantses bat hil dute Ukrainako gerran, Emmanuel Macron presidente frantsesak berak baieztatu duenez, Frédéric Leclerc-Imhoff izen bere izena, eta BFM telebistak atarentzat ari zen lanean Errusiako armadaren metraia puska batek lepoan jo duenean. Mugarik gabeko erreportariek zehaztu dutenez 32 urte zituen eta kameralaria zen. Hala, gazteak gatazka honetan hildako 2. kazetari frantsesa da, eta orotara 8 kazetari hil dituzte Ukrainan otsailaren 24. Gaiz aldatuta berriz Korsikan dagoen Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria bidaia ofizial bat egiten, han erakunde publikoetako eta gizarteko bestelako ordezkarien aurrean adierazpenak egin ditu. Gaurkoan esaterako hizkuntzen murgiltzeko zentroan izan da besteak beste atzoko egunean, baina Madrilera begira jarri zen Urkullu plurinazionalitatea onartzeko eskatzeko. Modu honetan garai berrien berrirakurketa egin du lehendakariak, eta gurean gaur magazinean Leixuri Arrizabalaga Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarkidea izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta horrexek sozialki eta ekonomikoki ekarriko lukeen azaritu da. Gauza on asko. Ez da inolako sekretua, gure alderdiaren aldarria aspalditik izan da hau, eta forma eredu hau baita ere aspaldiko aldarria da, eta lehendakariak beste behin gure nahia eta euskal gizartea alderdi handi baten naia zein dan aldarrikatu du beste behin ere. Lehenengo eta behin gure izatea, gure izana horren aitortza bat, eta gero bestaldetik, estatu ezberdinen arteko aldebikotasuna. Horrek zer esan nahi du, zer ekarriko luke autogobernu gehiago. Guk hemen erabakitzeko ahalmen gehiago. Guk hemen gure eskumenak modu oso batean garatzeko ahalmen hori. Eta horrek esan nahi du gizarte honentzako, euskal gizartearentzako ongizate gehiago.
Lerroburuekin jarraiki Laboral Kutxak zibereraso bat jasan du, baina arazoa konponduta dagoela ziurtatu du. Zibereraso baten berri eman du hain zuzen erakundeak bere posta zerbitzua baimenik gabeko sarrera egon dela baieztatu du, eta eragina izan du bere bezeroetako batzuei bidalitako posta arruntez bidalitako PDF formatuko dokumentu batzuetan dena den bankuak erabat egiaztatu du. Erasotzaileek ez dutela inolako informaziorik eskuratu kredentzial pertsonalei, txartelen zenbakiei edo autentifikazioazko beste elementuren bati buruz. Ordea, Tolosaldean Lurtaro dendako operatiboa jartzeko bazkide kanpaina hasi dute, erronka handiak dituzte eta horiei aurre egiteko gutxienez 300 bazkide laguntzaile behar dituzte, proiektua zertan datzan azaldu digu kietako batek. Eta printzipioz planteatzen dugu 300 bat pertsona nukleo bat osatzea, eta nukleo horren forma izango litzeke denda forma bat egiko luke nukleo horrek, eta hor juntatuko leke bai konsumitzaileek eta bai ekoizlek. Konsumon beharran arabera ekoizten joateko. Eta Lerroburuekin bukatzeko ez behar bati helduta gutxienez 11 pertsona zauritu dira Irungo etxebizitza batean, piztutako sutean kea arnastu dutelako hartatu dituzte zaurituak, ez dute erredura larririk. Gainera horietako 3 ospitalatu egin dituzte eta etxetik aterazi dituzte 50 lagun. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak emandako informazioaren arabera, sute bat izan da bart Irunen Kasto Kantero kaleko etxebizitza batek hartu du su zehazki, goizeko orduak aldera eta 11 lagun zauritu dira ondorioz kea arnasteagatik. Horietatik 3 erietxeratu egin dituzte, 2 Donostiako ospitalera eraman dituzte, eta Bidasoko erietxera bestean ez dute haien egoeraren gaineko informazio gehiagorik eman oraingoz. Eta aste arteko Lerroburuak horrela heldu die zaigun eguneko argazkiari. Errusiako Gazpromek baieztatu du Herbehereetako gas terra inportatzaileari hornidura moztu egin diola aste arte honetan, erruburuetan ordaintzari uko egin ostean. Danimarkako Orsted konpainiak ere esan du mozketa baterako prestatzen ari dela, konpainiak ere uko egin diolako Errusiako monetarekin pagatzeari. Era berean Errusiaren petrolaren erdizkako enbargoa onartu du Europako Batasunak itsaso bidezko inportazioak debekatuko ditu 2023 urtearen hasierarako, baina utzi egingo die estatukide batzuei Druzhba petrolio bidetik hornitzen. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Korsikan dago bidaia ofizial bat egiten, erakunde publikoetako eta gizarteko bestelako ordezkarien aurrean adierazpenak egin ditu, Madrila begira jarri da eta plurinazionalitatea onartzeko eskatu dio. Entzun dezagun. Bakarrik gogoeta, baizik eta alde batetik aldarrikapena eta bestetik etorkizunerako borondatea nola gauzatu dezakegun, gauza biak uztartuz. Bai autogobernua aitortua betetzea eta bestetik ere testu inguru honetan 53 urteoren ondoren errealitate honi nola atxikitu egiten gatzaizkion 21. mendean. Bienvenue dans cet hémicycle qui est le haut-lieu de la démocratie insulaire, qui était promulguée.
EITB datorren urteko udal hauteskundei buruzko inkesta baten emaitzak argitaratu zituen atzo eta horren arabera EAJaren indarra izango da Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Inkestaren arabera jeltzalek gora egingo dute 3 hiriburuetan eta gehiengo osoa eskuratuko dute Bilbon 15 zinegotzi lortuta 2019an baino bat gehiago. Donostian ere egun dauzkanak baino bat gehiago etxiko lituzke 11 izango liratezkenak. Gasteizen ordea baliteke EAJ eta Euskal Herria Bildu berdinduta geratzea zinegotzi kopuruari dagokionez. Inkestaren arabera 7 zinegotzi izango dituzten. Koalizio sobiranista bigarren indarra da Arabako eta Gipuzkoako hiriburuetan eta inkestan aurreikusi dute 2 hiriotan 2 puntu egingo duela gora, aldiz 0,2 puntu jaitsiko da Bilbon eta 3. indarra da han. Erreakzio katea sortu dute emaitzok eta gaiari heltzeko Gasteiza joko dugu bertan baita Estilanao lankidea zerriago dakigu Esti. EITB Fokusen azken makro inkestaren datuen arabera, Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurralde historikoetan irabaziko lituzke hauteskundeak orain ospatuko balira eta 2019an baino babes handiagoa jasota. Arabaren kasuan Euskal Herria Bilduk 2019ko hauteskundeetan baino zinegotzi bat gehiago irabaziko luke eta 7 zinegotzirekin EAJaren eserleku kopurua parekatuko luke. Erkidegoko beste lurralde dagokienez, Euskal Herria Bilduk eta EAJak lehia estua izan lezakete, Gipuzkoan eta Bizkaian ordea EAJak gehiengo osotik urrats batera geratuko litzateke. Bestaldetik politika arloko kontuekin jarraiki diputatuen kongresuak argi berdea eman dio sexu askatasunari buruzko legeari, soilik bai bezala ezagunagoa dena eta aurrera pausoak dakarrena sexu indarkeriaren aurrean, bestak beste abusuaren kontzeptuaren desagerpena. Polemika ez zaio falta izan lege honi, gizonezkoen aurkagotzat ere jo dute sektore batzuek eta segurtasun juridiko eza egotzi diote, besteak beste Iñigo Aduriz kazetariak heldu dio gurean gaiari. Bai, argudio hauek beti entzun izan dira eskuinaren alderdien eskutik edo beraien ahotik horrelako aurrera pausoak eman direnean, ez? Berdintasunaren aldeko aurrera pausoak eman direnean. Horrela gertatu zen lehenengo abortuaren legea onartu zenean, bai berdintasun legea onartu zenean eta baita ere emakumeen indarkeriaren kontrako akordio hori lortu zenean. Beti dago matxismoaren erreakzio bat, horrelako aurrera pausoak ematen direnean, eta badirudi alderdi batzuek matxismoaren ahots hori eramaten dutela, edo eraman nahi dutela bai parlamentura eta besteetara ere. Ostera aipatu dugu lerroburuetan ere elikadura burujabetza eta agroekologia bultzatu nahi dituen Tolosaldeko Lurtaro kooperatibaren bazkietza kanpaina abian da dagoeneko. Elkartak 300 bazkide lortu nahi ditu dena kooperatiboa abiatzeko udane arbeok azalduko dugu. Tolosaldean elikadura burujabetza bultzatu nahi duen herritar talde batek martxan du Lurtaro kooperatibaren bazkidetza kanpaina. 2 dira bultzatu nahi dituzten proiektuak, tokiko elikadura ardatz izango duen denda kooperatiba eta Tolosaldeko elikadura burujabetza bultzatzeko elikagaian ekoizpen kolektiboa. Proiektuari buruz gehiago jakin nahi, hona hemen kidetako bate kontatu diguna. Lurtaro proiektua sortzen da kezka batetik, kezka hori horren oinarria da dauzkagun konsumo ohiturak eta noski dauzkagun konsumo ohitura horiek nola eragiten duten ekoizpenean. Eta ikusten baldin badeu, ekoizpenak krisi beten dago, eta gure konsumo ohiturak ere gero eta gero mundu zabalegan zabaltzaile, eta desmadre total badago. Orduan kezka horitatik partitze dugu pixkat, eta gure ahalegina izango da, konsumitzaile antolatu, nun da konsumitzaile hori antolatuta, ondoren ekoizpena ere, erakutsiko dugu ze ekoiztu behar dagoen, konsumo horren arabera. Eta noski biak lotuta dihoazte, eta printzipioz planteatzen dugu 300 bat pertsona nukleo bat osatzea, eta nukleo horren forma izango litzeke denda forma bat egiko luke nukleo horrek, eta hor juntatuko leke bai konsumitzaileek eta bai ekoizlek. Konsumon beharran arabera ekoizten joateko. Hoi da azken baten Lurtaron naizta ideiaz eta termino zabalagotan, baina printzipioz epe motxa dauzku lana da denda espazio hori sortu, 300 bazkidetzan pertsonaen nukleo bat, eta aldi beren ekoizpena ere alkarrekin osatzea.
Errealitate behiratze bali maieu, ekologikoa noski abanguardia izango da, hori egongo da lehenengo aukeratako bat, baina noski errealitatea ikusi ezkeo besteak ere leku izango du. Eske nahi eta nahi ezkoa da, zatik ez daukagu beharrain ekoizpen ekologikorik. Eta gaina ez dugu inorra aparte utzi nahi, beti ere ulertuta abanguardia pixkat izango ala, denok tirako gaituna, poliki-poliki aberalmen haukun bideoitan oinarri jarriz aurre gaitiko. Berez, noski, hor konsumitzea ere, izango ditzeke, bai munduakiko dago krisis klimatikoen arabera eta gauza dauden hori aurreiteko da egokiena edo, ez? Baina bai ikusi behar dugu, atzetik ibilbidea daola, rekorri bat inbar da horre izteko, ekonomikoki iritsi inbar da horrea ere, eta da bide komplejo bat, eta hori dana ikusita, transizio maila bat edo markatzen dugu, pixkat, haukaun almena, poliki-poliki sinergiak horruntz eramateko. Bestelakoan uraren agentziak onditzea eman dio Lezaman zabaldu nahi duten zabortilari, hondakinegiak 4 milioi metro kubikoko edukiera izango lukez, Zaldibarkoak halako 2 udala eta eragile ekologistak ordea proiektuaren aurka agertu dira. Enpresa pribatu batek hondakinez arriskutsuen balorizazio planta bat eraiki nahi du Ganguren mendiaren magalean, Lezaman. Aurre ikusitako instalazioak 40 hektareako azalera hartuko luke, Txorierriko korridorearen ondoan, Lezama eta Zamudio artean. 55 futbol zeleiren tamainarekin alderatu daiteke, eta 4 milioi metro kubikoko edukiera izango du Zaldibarko zabortegiarena bikoiztuz, Euskal Autonomia Erkidegoko handiena izateraino. Uraren Euskal Agentziak egingarritzat jo du hondakinen balorizaziorako egitura. Maiatza hasieran kaleratutako txosten batean dio potentzialki baimen emateko modukoa dela proiektua. Uraren kudeaketari dagokionez beharrezko baldintza guztiak betetzen dituelako. Lezamako udalaren arabera baina proiektuak ez ditu Lezamako hirigintza planaren baldintzak betetzen, eta beraz ez bideragarria. Udalak txosten bat egiteko eskatu zion Ingeotik SM enpresari. Promozionez Zubiarraun enpresak udalerrian balorizazio planta bat eraikitzeko izango lukeen bideragarritasun kontsultari buruz. Irizpen tekniko dio batera ezina dela zabortegi bat eraikitzea Asoa ibaiaren arroan, Eguzkitza baserriaren inguruan, Aretxalde auzoan, Lezama Zamudio autobiaren irteeratik gertu lurraldea antolatzeko plangintzarako edo ingurumen legeriarako hainbat arau betetzen ez dituelako besteak beste. Gauzak horrela udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespen adierazi zion Jaurlaritzari eta uraren agentziari ere eskatu zion Ingeotik enpresak egindako txostena kontuan hartzeko. Udala ez ezik ekologistak ere proiektuaren aurka agertu dira. Dena den Tapia legearen bidez Jaurlaritzak proiektua baimendu dezake, udala aurka egonda ere. Hala ere oraindik ingurumenarekin eta bestelako baldintzekin lotutako baimenak eman beharko lituzke Eusko Jaurlaritzak proiektuak aurrera egiteko. Eta erakundeak esan duenez, oraindik ez zaio halako baimenak emateko eskaerarik iritsi. Nafarroara jauzi eginda berriz litekena da gobernu barruko hurrengo talka nagusia abiadura handiko trena izatea. 4 urte eta gero oraindik zehazteko dago Nafarroako abiadura handiko trenaren eta Euskal Y-koaren arteko lotura non egingo den. Ekainean biltzekoak dira Nafarroako gobernua, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua eta mahai gainean dauden 2 aukera nagusiak aztertuko dituzte Gasteizko lotura eta Ezkiokoa. Bilkura horri begira atzo gero Abaik eta Nabarrasumak eskatu zuten Ezkioko loturaren alde egiteko. Besenek berriz ez duen bietako bat hobetsi egungo Espainiako Garraio Ministerioak oraindik ez du zehaztu gainera zer lotura egin nahiko duen. Berez 5 proposamenei buruz 2018an egindako txostena berrikusteko konpromisoa hartu du. Hemos multiplicado 2,3 veces, el presupuesto que ustedes y que usted apoyaba. Pero lo que todavía es más importante, yo creo que es también necesario señalarlo, mantenemos una excelente relación con la Consejería de Cohesión Territorial del Gobierno de Navarra y también del Gobierno del País Vasco para, entre otras cosas, poder resolver y definir cuál es el trazado de las infraestructuras ferroviarias, cuál es el trazado que desde luego debe resolverse para hacer posible esa conexión entre Pamplona y la Y vasca.
Eta Nafarroan gaela pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ondoren, festak bizitzeko modu berri bat proposatu du Nafarroako gobernuak berdintasunean hain zuzen ere. Horretarako Nafarroako Berdintasunerako Institutuaren bitartez, sentsibilizazio kanpaina bat prestatu du berri datz ditzagun jaiak du leloa, eta udalen esku jarri dute kartela, bideoa eta sare sozialetarako materiala hartzen ditu barne kanpainak begira. Azeparrak, jaiak itzul zitezen irrikitan nengoen. Desberdina izan da, gozatu egin dut eta oso eroso sentitu naiz. Gainera astun batek ere ez dit adarra jo. Ez da ohiko eskulutzeak ere. Miren da. Etxera itzultzean ez dut beldurrik izan. Horrela nahi ditugu. Berri datz ditzagun jaiak. Eta ospakizunez Arabara jauzi Euskal Eskola Publikoaren jaia iristear da eta Araban hartuko du lekua. Aurten ez du hori bakarrik, festaz aparte aldarriako tokia ere izango da estilanao. 3 urte beranduago, Arabako Errioxa izango da Euskal Eskola Publikoaren jaiaren lekuko, ekainaren 5ean izango da hitzordua Bastidan. Hain zuzen ere, 29. edizio honetan, eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte, izan ere, Hiriburutik urrun eta Errioxako mugan izan da ere, ezinbestekoak direlako kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Horrez gain, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntzaren legearen egitasmoaren arira, Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea kritiko agertu da testuarekin. Izan ere, esan dutenaren arabera, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestak deitu dituzte eta kale jira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Euskal Eskola Publikoaren 29. edizioa abiatuko da larunbatean ekainaren 5ean Bastidan. Arabako Errioxa izango da beraz aurtengo ikastetxe publikoen aldeko jaialdiaren lekukoa. Eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte hazitik gora lelopea daraman edizioan. Izan ere, Hiriburutik urrun eta Errioxako mugan egonda ere ezinbestekoak dira kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea, bestalde Euskal Autonomia Erkidegoaren hezkuntza legearen egitasmoarekin kritiko agertu da. Haien ustez, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzaileak ere bat egiten du iritzi horrekin. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua beti izan da eskola publiko aldarrikatzea jai giro batean. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza. Hori dela eta Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestara deitu dute eta kale jira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Hartu deguta, aizki pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bombo, Euskal Herrikongo, auzotik hasita berdintasuna. Eta Arabatik iritsitako berriekin jarraitu zesti Arabako bertsolari txapelketaren finalean parte hartuko duten izenak zehaztu dira dagoeneko zeintzuk dira. Arabako bertsolari txapelketak baitu finalistak, asteburuan Araian eta Izarran izandako finalerdiak jokatu ondoren. Oian Eperea gailendu zen lehendabizikoan eta Manes Agirre bigarrengoan. Puntuazioaz berriz Izarrako finalerdiko 4 bertsolari sartu dira. Hortaz, 2 bertsolari horiez gain, Perua Barrategi, Xabi Igoa, Iñaki Binaspro eta Paule Amilburu izango dira kantuan Gasteizen ekainaren 11an.
Ondo da, esti eskerrik asko, eta ostera albistea bukatu baino lehen kulturarloari eutxita ezagutu ditzagun jarraian, ezagutu dezagun jarraian Raimundo el Castanero klik batean. Aupa, Aupa! Kaixo Txuti! Arratsaldeon, bai. Tú, Ray, no sé qué me pasa, tío. Estoy inquieto. Hostia, Charrito, no puedes parar. Hori da, Txuti, estoy intranquilo. ¡Somos los hombres tranquilos! ¡En sociedad! ¡Ganamos, gozamos! Bueno, Raimundo el Canastero taldea lehenbetzi esan beharra dago, lagun talde bat gehala. Batez ere, eta, bueno, orain dela urte bat eskas sortu zen proiektu txiki eta lagun artekoa, ez? Oso polit bat. Ni pasaren udan ateatzen nintzen beti gitarrakin, asteburutan, eguraldi ona izan ez geho, ateatzen nintzen gitarrakin kalera. Eta Mikel Zalduendo, Lizarrako mutil batek, lagun batek, proposatu zian ea joan nuen gaztetxeko urte horrenen, Sugarra gaztetxeko Lizarrako urte horrenen. Ekainan egiten dela. Hoi da, ekainako 25. Taldea sortu baino lehen, proposatu zian, eta esan nion, itxoin, igual ni baino, ni bakarrik joko dut pertsona gehiagokin eta lagun batzukin. Eta Inigo Camposi eta beste 3-4 laguni proposatu nien, eta hola, aste bat ensaiau atope. Los Llanosetan, Lizarrako Los Llanosetan eta saiatzen zenuten, bai, egia. Hasieran bertsioak zian danak. Eta jendiai gustatu zitzaion, eta hauek hasi zien proiektua aurrera eramaten, eta ongi ez, esan dezakegu. De puta madre, bai. Hoi da, bai. Iraia parte nola, justo finka hontan, etorri ginen finka honetara, pixkat, asteburu intentsibo, ez dakit nola esan, baina bat egiteko, ez? Danok etorri ginen hemen tienda kampainaekin taula, nahiko, gitano, guapo. Eta hemen txeban genuen lehenengo laukantak, eta kriston asteburua pasa genuen, eta oso finka berezia eta oso gustora sentitzen gara. Taldearen osaerari erreparatuz, pixkat bi etapatan pixka sailkatuko nuke. Lehenengo etapa izan zen aurrenekua, hasi ginela... Gaztetxeko urte hurrenean jo zen jo ginunak. Gero ja pixkat aurreago etorri zen Vitorino, ez da estrella, indudablemente. Eta gero ja aurreago Julen, Arbizuk, zautzen du jende desente Iruñako Sarasatekat musikari onak. Azkenian guk nahi duguna da Raimundo alik eta urrunen eraman, ez? Orduan, hori, Julenen laguntzarekin lortu ditugu metalak sartu, eta trompeta, eta tromboia, eta piano bat, eta ematen dio gorputz pila, ematen dio bandari. Elkarrizketa osoa 11.satarian duzue ikusai, eta honesekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez zure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak, guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte.